2021 funtsezko urtea izan da. Ekaineko biltzar nagusian, 2021-2024 aldirako plan estrategiko berria aurkeztu genuen, eta hala ziklo berri bati eman genion hasiera, non ETEetan jarriko dugun fokua. Plan horrekin honako helburu hauek lortu nahi ditugu. 1. ETEen berrikuntza nabarmen areagotzen laguntzea. 2. Euskal I+G+B nazioartean handitzea, Horizon Europen eta Next Generation EUren aukerak baliatuta. 3. STEM hezkuntza sustatzea. 4. Tresna aurreratuak sortzea, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren euskal sistemarako. 5. Erakunde bazkideekin batera, beharrak identifikatu eta esperimentatzeko laborategia izatea. Gure erakunde irudi berria ere aurkeztu genuen, elkarte gisa hazten jarraitu dugun urte honetan. Honako hau da 2021ko gure jardueraren laburpena. Monitorizatu, ebaluatu, jardun eta sozializatu egiten dugu. Berrikuntzaren Euskal Agentzian, berrikuntza jarduerak monitorizatzen ditugu, etorkizunari aurrea hartzeko. Monitorizazioak 2 helburu ditu. 1. Ekarpenak egitea 2030ko zientzia, teknologia eta berrikuntza planari eta Euskal Antolakundeen berrikuntzari. 2. Prospektibaren kultura sortu eta edatzea honako hauen bidez. Sentsibilizazioa. Zaintzatik prospektibara zikloaren bidez, eraikuntzaren klusterrarekin, Bilbao Metropoli 30rekin, Azaro Fundazioarekin, Angula Saginagarekin, Donostiako Estrategia Bulegoarekin eta Sidenorrekin saioak eginda. Prestakuntza. RIS 3 zaintzatik prospektibara prestakuntza programaren 53 saioaren bidez. Ekintza eta laguntza. Banakako 36 lan egitasmo, enpresetan zaintza eta prospektiba jarduerak ezartzeko. Zientzia, teknologia eta berrikuntzaren euskal sistema ebaluatu dugu, eta honako hauek osatu. Euskadik 2022ko I+G egindako inbertsioaren estimazioa. Regional Innovation Scoreboard, RIS 2021 Europako adierazlea aztertu dugu. Austria, Finlandia eta Portugaleko enpresa berrikuntzaren emaitza positiboak aztertzen dituen, enpresen berrikuntza eta I+G arloko politiken eta programen joerak txostena. Horrez gain, Europako I+G+B programetan, Euskadik duen parte hartzea ere ebaluatu dugu. Gainera, Next Generation EU funtsen trakzio proiektuetan dauden inpaktu jarduerak biltzen dituen proposamen bat ere egin dugu. 2021an, zenbait proiektu pilotu adierazi ditugu, eskalatu daitezkeen konponbideak esperimentatzeko. 71 berrikuntza profil osatu ditugu enpresetan, eta 30 ekonomia sozialeko euskal erakundeetan. ETEetarako berrikuntza programetan lagundu dugu. Kultura eta sormen industriak. Aurren parte hartzea gobernantzan. Azinnova eta elikagaien industria. Eusko Jaurlaritzari laguntza estrategikoa eman diegu 2021-2030 aldian, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren euskal sistema nazioartekotzeko estrategiaren diseinuan. Enterprise Europe Network ETEi laguntzeko Europako sarearen kide gara. Bertatik, enpresei laguntzen diegu, eta Meranet eta Manunet programetara hurbilarazten ditugu. Bokazio zientifiko teknologikoak bultzatzeko, STEM Euskadi estrategiaren barruan, First Lego League Euskadi txapelketa antolatu dugu, eta STEM sare proiektua bultzatu. Gainera, elkarlanean aritu gara foru aldundiekin, haien berrikuntza politikak babesteko, eta prestakuntza programa oso bat eskaini dugu, euskal erakundei berritzen laguntzeko. Lanean aritu gara halaber, gizarteari berrikuntza hurbilarazteko, honako hauen bidez. Liderrak eta berrikuntza, berrikuntzari buruzko 17 iritzi tribuna. 10. Global Innovation Day, zientzia, teknologia eta berrikuntzaren astea inauguratu zuen. Euskadiko I+G+Beri buruzko datu guztiak biltzen dituen webgune interaktiboa. RIS 3 Euskadi espezializazio adimenduneko estrategiaren sozializazioa. Innobaske berrikuntza asteroko buletina, gure bazkideentzako informazio esklusiboa. Berrikuntza kasu praktikoen edapena irrati eta podcastetan. Laguntzei buruzko asteroko txostena, estatuko, eskualdeko eta Europako laguntzak.
Horrez gain, emakundek, emakumearen euskal erakundeak, emakumeen eta gizonen aukera berdintasunen arloko erakunde laguntzaile izendatu gaitu. Halaxe ezarri ditugu etorkizuneko erronkei baikortasunez aurre egiteko oinarriak. Innobaske.